Ba, ezagutu ezagun Luken, esan dugu, zaletasun ugari ditu, besteak beste kirola, dinosaurioak ere asko gustatzen zaizkio, inglesez ere oso ongi hitz egiten dute, hizkuntzetarako gaitasun zoragarria dauka, eta bere aitaritzek ere oso gogoan du nola behin herriko krosean parte hartu zuen. Gauza asko ditu gurekin kontatzeko. Gurekin aita semeak Luken eta Aritz Orbegozo. Aupa, bikote, Luken eta Aritz, arratsaldeon ongi etorri, hortxe, seri hor. Amaren ondoan, Luken, hartu lekua. Ara, Luken, lehenbizi, galdetu behar dizugu, dinosaurio bat ekarri duzu. Zer daukazu eskuan? Zer da hori, Luken? Xabier, zer da hori? Eta nork eman dizu hori, Luken? Luken. Nork eman dizu, dinosaurioa? Nork eman dizu paritu dizu dinosauria? T-Rex. T-Rex Horrek zeinek? topaitu dizue? Inigo? Inigo. Inigok eman dizu, ezta? Gure lankide bat aritu da zuekin hizketan, eta Inigok bazekien, zuri dinosaurioak gustatzen zitzaizkizula eta begirazio opari politak. Gainera, inglesez idatzi dizu zerbait, ezta? Luken, irakurri ezakezu, hor zaila hartzen duen? Irakurriko zu, kartela? Bai. Jarri dizun? Seguri esan digute... Ja? Thank you for helping me to grow. Bibazu! Ze polita. Beraz, Inigok jarri dizu, eskerrak ematen dizkizu Inigok, ezta? Beno, Aritz, zer moduz, ongi? Zer da, Euskal Telebistara etortzen den lehenbiziko Luken, etortzen zareten lehenbiziko aldia? Bai. Kamarari begira da. Bai, gustatu zaizu Luken? Horren lugure ere, bai. Ordu ere horretarako da, lopiskat egiteko. Beno, Aritz, esan digu nekanek nola amalau urte larumatean egin zituen, gustoro ospatu zen dituzten? Bai, ondo egia esan. 14 urte horiek? Urte batzuk badia eta, atzera begira urte asko pasaituko bai. Atzera begira aipatu duzu eta urte asko, badaude gauza batzuk kontatu nahi ditugunak zurekin, adibidez kirola gustatzen zaio, ezta? Bai. Eta behin herriko cross batean hartu zuen parte, konta iguzu hori nola izan zen? Bai, zan urte asko, nekanek komentatu bezala, igual, oraindik diagnostikoa jakin berri, dueloa pasatzen, ikusten seme bat ezberdina geneukala, ez gu petatzen genuen bezalakoa, baizik eta beste bat kendula, eta beste alabakin konparatuz, bide ezberdina hartu behar gendula, ez? Eta igual, harentzat zeuden ate irekiaiek, gure semeentzat ez zeudela, ez? Ginen konturatzen horretaz, ez? Eta orduan horrekin eta duelakin azkenean egiten deuna da, egiten deuna da, pixkat, geu baztertu, ez? Gizarteratu beharrean geu baztertu, ezan, guretzat lekurik ez dago eta geuko beste bide batzuk hartzen ditugu, ez? Eta crosseako historia hori izan zen baita, ez? Cross hori egiten da urtean behin, aspaldiztara egin ja, baina urtean behin egiten da, eta cross hortan parte hartzen danean, parte hartzen dute umedanak, etortzen di azpeiti, askoiti, zestuko guraso danakan, izaten da bastanteko kontestimientoa ondia, ez? Eta etorri izan, beste papel askoekin bezala ikastetxetik, ez? Ikaskolaz, ez dakiz zer, crossean apuntatzeko aukerarekin, ez da, nola apuntako dugu guk umea crossean. Eta animatu zigun bere handen joan Josunek, amendik Xua Josuneri. Zuek kezkatzen uten, beldurra ematen zizuen izena emateak behar. Gero apartatzen genduen, nik uste rekorrio normaletik baita ere. Eta izena eman zuen guri izan gabe, eta esan apuntatu indet. Beraz, berak eman zuen izena. Bai, eta zuek jakintzen dutenean, izena eman zuela? Zein berdeu, eta galdetu nion Lukenein. Luken, nahi duzu crossean parte hartu, eta emango dizute medaia, eta emango dizute Coca-Cola, eta bai. Orduan, beha nahi bat zuen, junginen eta irten nintzen, ez? Irten zuen, laguntzaileakin, Mikelekin, eskertzen dugu hemen pila bat laguntza. Eta, hori, azkena irten zuen, eta bera gustora, bere medaiakin eta bere Coca-Colakin, ez? Eta, horri zentzan igual bizkiat, geuk txip aldaketa bat egin genuen, ez? Ikusi genuen amenetan, umeak nahi zuela olako lekuetan erten, eta jendeak ere erantzun egin zuela, ez da? Herriak oso ondo erantzun zuen horren aurrean. Bai, eta anekdota bat izan genuen, ez? Etxera bidan guzela, holaxe bi handra, edadeko adelantat pasatu ginen zen, eta batak beste izan zion, ez? Hau zan azkena zijoan, eta bai, hori zan azkena autistie, eta horretzaron, hauek, ez di konturatzen entzun egin dela, eta ja, jirau nintzen esan ez, ez dala autistia, autismu dakin ume badala, eta esan zuen gero, bai, oin aldea lehen etxien sartuta egote ziren. Eta horrekin pentsa nuen, eski egia da.
guretzat egun hortan errexena etxean gelditzen izango litzateke. Eta gaur ere, hona etorri beharrean, ben esponitzea ez, geure kezkak izan ditugu, umea esponitu telebistara etxean gelditza errexago da. Baina ez da nahi ikusten, ez da asistitzen. Orduan, geure bete beharra da, plazaratzea eta esatea, ben daude, ume hauek, persona hauek, autismo dute, ezagurri hauekin, eta behaiek ere aukera berdinak edo aldituztenak izatea, merezi dute ez. Eta guk asko eskertzen dizugu benetan etorri izana, eta horren ondorioz, anekdota horren ondorioz, idatzi bat egin zenuen. Bai, gelditu nintzen, uste, geu egina faiatzen bezala, esan ez, igual erakusten digu benetan, hau, atean egin berdela galetik, eta erakutsi berda dagoena, ez? Eta izan zan pixket armairutik atatzea, edo, azkenean onartzea publikoak izatea, hau gertau zan, eta mendik aurrea, luken da, autismoa dauke, eta nahi duna da, besteak egite duten gauzak egitea edo alditun guztiak, ez? Eta hori izan zen. Eta ez dakit uste bat izan zen, nekane galtu nio zerrutik idazti aurretik, eta bere da ostean. Eta ez ustekoa izan zen horren erantzuna, ez? Hori da gehien bat. Zein izan zen erantzuna? Erantzuna izan zen izugarria. Jendeak gerturatu egin zitzaizuen, jendeak irakurri egin zuen. Danak zoriontzen, danak laguntza errim, askoiti gurekin gu oso eskertuta gaude askoitira, ez? Eta izan zen, momentu batean kalera irtetzea ere, zeren beti leku guztietan baten batek zehozer esaten zigun, eta dana hitz politiek, animuek, goraipatzen zuten beti nola geunden umearen pendiente, jendeak nola behatzen gintuen gu jakin gabe, eta esaten zutela begira hauek, eta karo horrekin bate izu, hau ez, fijatzen zineten desberdina zala bazenekiten, eta orain esaten didazu hori oso poliki izan zen. Zuek onartzen duzuen momentutik, herritarrei ere bidea erreztu egiten zaie, ezta? Gauza naturalizatzeko eta normal hitz egiteko. Gainera, okerrezpa gaude gutun hau, aritz, hau izan zen marea urdinaren txinparta bat, ez? Lehenbiziko txinpartetako bat. Ez dakit lehen txinparta zen, baina bai erakutsi ziguela benetan jende hona dagoela gure gizartean eta laguntzeko prest. Eta hoi diela giltzarria gure inklusioan, hoi diela. Ez igual ez dakit entitate publikoek, baizik eta eguneroko personak, ez? Eta persona haien lagundu ziguten, jak eskutiz horrekin, persona klabe batzu lagundu ziguten baita ere gauza asko egitean handik aurrea. Eta pentsan geduna zen, eta persona gutxi batzuk horremeste laguntzen badigute, danak sensibilizatu ezkero, zenba lagunduko ziguten, pila bat ez. Eta horti sortu zen idea bat zerbait handia egiteko. Eta lotu gendun, beste idea batzukin, eta marea urdina egitasmoa egin du. Olatu handi bat. Berala hitz egingo du marea urdina zuek ongi ezagutzen duzuen Julenekin. Animaliei buruz hitz egin nahi dugu orain. Ze, Luken, zuk animaliekin badaukazu halako lotura berezi bat, ezta? Orain eskuan, dinosaurio badaukazu. Luken, Xabierri. Animaliak gustatzen zaizkizu, Luken? Luken. Animaliak maite dituzu? Bai. Begira, Luken, kusi? Kusi, Luken. Begira, nor da hori? Nor da hori, Luken? Zordea. Suertea. Nun? Nun da hori? Zetazeo. Nun da? Mundo mar. Mundo mar. Izurdeak dira, ezta? Ze polita, Ara? Hori zer da? Hori, olioa ere bai? Bai, Human evolution. Animazalea da, animalizalea da. Bai, baina animalea bereziak. Txakurrak eta katuak gaz asko, baina olioak eta... Bai, txakurrak eta katuak ez, eta besteak bai. etxean euki ditu eta... Olioak batipat. Horrekin dute. Olioak gustatzen zaizkio. Bueno, azkarra da. Baki olioak zerbait ematen duela. Olioa asko gustatzen zaio. Bai, dago dinosaurioak eta, medusak ere bai. Aha. Ez dago gabildurrik. Ara, begira, medusak eskuan. Zer da hori? Marmoka. Ze polita. Eta ondartzan, ondartza ere gustatzen zaizu, Luken? Bai. Eta igerilekua ere bai, piztina ere bai. Hori da, delfinoterapia. Bai, urte desentetan egin du. Bai. Programa horretan parte hartzen duzu. Eta ze mesede egiten dio, zertan laguntzen dio? Lo egiten laguntzen dio, lasaio egoten da, eta gero berari itxasoko animaliak asko gustatzen zaizkio. Eta orduan bakarrik ikustean, ze zoriontsu da, ukitzen ditu delfin desente bere inguruan, eta beraiekin igeri, eta oso zoriontsu izatea. Eta beldurrik ez dizu ematen, Luken? Beldurrik ez? Nirek ez. Beldurra ematen dizu? Marmokak eta? Bai? Niko delfinak beldurra ematen dizu? Nola, zein dia delfinin izenak? Nola dia izenak? Niko eta zein gehiago? Niko Nilo. Eta bestea? Amatxo? Nikoren amatxo nola da? Bai, horrelako aktivitatek mesede handia egiten diote, ezta? Bai.
ederki. Grazie, Ongi, grazie. nekane, Maitane Ormazabal bere lekuan dago, eta gustatuko litzaiduke Hilo. zu Maitanerekin hitz Hilo egitea. ama. Eta galdera Oso batzuk egingo dizkizu, Ondo. bai? Oso ondo. Gusto baduzu? Bai, Hartu zure lekua, eskerrik asko. bai, bai. Kaixo, nekane, Hola, kaixo. Nekane. Bueno, Kaixo. lehenik eta behin, hemendikan zu hirurok ikusita, eskerrik asko, autismoari benetako arpegia eta erreala erakusteagatik. Askotan pelikuletan, telesaietan ikusten ditugu, ez? Autismo edo, ez? Dauzkaten pertsonak eta ez dia errealean ikusten. Benetan, eskerrik asko, aukera emateagatik. Eskerrik asko zuei, emozionatu naiz pixkat. Eskerrik asko, benetan. Nekane, zein izan da egin dizuten galdera edo komentario mingarrin edo deserosuena? Bai, bueno, komentario desoresuena da, nik batzutan juzgatua sentitu naizela, guraso bezala, edo autismo eramateko eran, edo eta igual agian gertukoen gandik, ez? Batzutan pentsatzen dugu, pertsona bat sufritzen nahi deanean, edo arazo bat daukenean gertuko izan da, agian nahi dugun esan genezakela, baina ez du, askotan ez du laguntzen. Bai, askotan ez gara konturatzen, emozionalki pertsona horrek behar duna ez dela konseju bat edo esatea zer egin behar duen ondoan egotea eta errespetatzea zure aukera, Hori da. guraso bezala, Hori aukeratu da. dezuna. Hori Jau da. kosta egiten zaigu, errez sartzen geha. Bai, hori askotan. da. Eta gaina gurasoak horrelako egoera baten gaudenean oso vulnerable gea. Bai. Osea, gure seme-alabak eta ez bakarrik autismoaren gaiarekin, ni pentsatzen dut sufritzen deunok gure seme-alabengatik oso vulnerablea gea. Orduan bide hortan badago jendea bidea erresten dizula eta beste batzuk nahi gabe edo nahita edo ez dakitelako hobeto egiten edo horrela dalako, oztopoak, ez? Bai, Baina, askotan gure errealitatea. burruka ditugunean, lasai dagonak ez du horrelako Hori gauzarik da. esaten, borroka propioa daukanak Hori da. besteari esaten dio. Hori da. Bai. Nola izan da, justo honekin hitz egin da, nola izan da Lukenen amatasuna? Ze hor momentu batean esan dezu ez dolua izan zala, dolu hori pentsatzen dut zuretzako gogorra izan dela ama bezala. Bai, niretzako oso gogorra izan zen, eta oso gogorra izan zen maitasunagatik gaina, ez da ez dezulako onartzen edo, zure umea berdina jarraitzen du izaten, diagnostikoarekin edo diagnostiko gabe, zurea da, zure umea horrela ezagutzen dezu. Bada maitasunetik, zeren, Xabier esan duten bezala, duda pioa etortzen zaizkizu. Ondorengoa, ni ez banau, zoriontsu izango da, autonomo izango da, ez da izango, gauza asko. Eta niretzako izan zen, hori ez, lehenengo umetxoak eukitzen dezunean, ematen dizute, eta zoriontsu zea, baino, gauza txiki hau ez aurrea eta bardet, eta Lukenekin, bigarrena zanez, ez nun hori euki, baina diagnostikoa etorri zanen berriro nintzen, lehenengo umea izango bazan bezala erabat galduta nengoen, Zuralde vulnerable guzti hori berriro azaldu berriro ikasi behar, zan. hori da, bai. Berriro ama izaten ikasi behar nuen, beste erabatea, nire espektatibak, nireak propioa eta nire semearenak beste batzu ziren, kezka asko, galdera asko, ni berez ere banaiz, gauza buelta asko emateko eta galdera askoak egitekoak nire buruari, baina honekin izan zen. Eta eskubide guztia daukagula horrela sentitzeko, eta eskerrik gezki asko. sentitzeko, eta duda pila bat izateko, eta beldurrak izateko, ze askotan ez, onarpen hortara, garo iritsi barra daukagula, baina onarpen hortara iritsi arte prozesua luzea da, eta eskubide guztia daukazu, eta ama bezala, edo dozein figura gehan bezala hori izateko, ze bestela hori tapatu nahiean juten gea, edo esaten digute zer izan barko ginen, eta ez, hori da dagoena, ez? Bale, hemen, nekane autismoaren berri izatea, gogorra ez, errealitatearekin txokea izango zen zuretzat. Bai, nik autismoarekin eukitan lehenotik baneuken, nire bizitzan ezagutzen nuen, eta ama izan aurretik bildur asko ematen zidan, hola da, bildurra ematen zidan. Eta gainera etorri zitzaidanean, bada zure bildurran bat, egi bihurtzea. Eta, zorionez Luken oso ume lasaia da, orain, ez da erresa izan prozesua, baina bai, hasieran izan zen oso gogorra. Bai, ikasi arte ez, zer dan eta zer etorriko zan, ze azkenen hor bueltak hasten gata ez dakigu benetan zer izan bardan, autismoa izatea zure semeak. Ze momentu izan da gehien markatu zaituena? Gehien markatu nahuena? Bagian hori, lehenengo aldietan hasi zanen autismo hitza azaltzen, ez? Momentu hori, ez nuen Lukenen bizitzako
lehenengo urteak ez nituen bat ere gozatu, orain pilo bat gozatzen dut. Bai, momentu hortan, ez? Bai, momentu horretan, eske beti negoen begira, porque zan, igual autismoa dauke, eta orduan beti umea behatzen, eta estereotipia, eta goma ematen dula, eta bestea ematen dula, eta gero ekolaliak, eta astezea, eta hankapuntetan ibiltzen dala, eta hori, eta gero zaintza oso zailezan, zeren parkean beti alden egiten zuen, etzun beste umeekin jolasten, eta karo, bi ume txikia bakarrik ezin zinen, egon, bi ume jarraiakoak txikiak parkean, biak zaitu behar dituzu, oso zaila zan. Eta hortik, esango genduken orain, Lukenek zer erakusten dizu, zer erakutsi dizu? Zoriontsu izaten erakutsi digu. Erakutsi digu zoriontsu izaten autismoarekin, erakutsi digu relatibizatzen, zoriontsu izaten gure bizitzan dagoelako, eta eskerrak ematen diot, ematen dizkiot eskerrak Lukeni, esaten diot eskerrik asko bizitzotan egoteagatik, askotan ematen dizkiot. Bai, zeren neri pertsona bezala, heldu egin nau, hasi eta ezi egin nau, eta ez nintzen oraingo nekana izango Luken gabe. Orduan eskertzeko, badana. Eskerrik asko nire partetik ere, eta guztien partetik gu ere ez teagatik gaur zuen hiruron artean. Eskerrik asko. Nekane pasa ezakezune balima ez berriro platora. Oso ondo, eskerrik asko.